Bueno, Borboiko Juan Carlosek abdikatu du Franco diktadoreak izendatutako erregeak. Abdikatu du aurreko erregimenaren jarraipena lotuta eta ondo lotuta utziz izendatutako erregeak abdikatu du eta orain horrekin abdikazioarekin gaur egungo estatu eredu ukatzailearekin jarraitzeko eta benetako austura demokratikoa eragosteko saiakera egin nahi dute. Frankismotik eratorritako eredu politikoa ikusten da gerotan abarmenago krisi sakonean dagola, erabat pitzatuta dagoela, krisi horren adierazlea da erregimenaren oinarri diren bi alderdi handien PP eta PSOEren erabateko zilegitasun krisia, pasaden igandeko hautezkunde emaitzak ba, horren lekuko, Eta Espainiar eredu honek ez dauka agenda demokratikorik, eskaintza demokratikorik, ez Espainiako estatuaren menpeko garen herriontzako, ez da estatu horretan bizi diren herritar guztientzako ere oro har. Abdikazio honekin zer egin nahiko dute eredu ukatzaile eta zaharkitu horri nola edo hala eusteko alegina. Horixe da erregimenak bilatzen duena abdikazio honekin. Frankismotik ari zuzenarekin datorren estatu ereduak ordezkatzen duena gauza batean, berba batean labur bildu daiteke. Ordezkatzen du ukazioa. Euskal Herriaren ukazioa eta diktadura frankistarekiko austura demokratikorik eza. Eta eredu horren adierazle nagusia da Espainiako erretetxea, Ukazioaren simbolo gorena da beraz, Euskal Herria bildutik behin eta berriro salatu izan duguna azkenengoz gogoratuko duzuen bezala duela aste gutxi bera Juan Carlos eta bere seme Felipe Borboikoak Euskal Herrira egindako bizitetan. Juan Carlos Borboikoak abdikatzearekin batera uste dugu garai erabaki horra izan beharko litzatekela, simbolikoki oso ondo adierazten duelako aro baten amaiera ez da, mila beratzireun da irurogeita mazazpian abian ipinizuten frankismoaren erreforma fasea amaitu egin beharko litzateke. Izan ere, hogeita mazazpi urte geroago, Espainiako estatuaren menpeko herri guztion ukazioa bere horretan mantentzen da, eta benetako demokrazia eza agerian dago estatu osoan. Orain, koroa bat buru batetik kendu beste batean ipini, besterik gabe, horixe egin nahi dute, herrien ukazioa eta estatu eredu ez demokratikoa bere horretan txe mantenduz. Hau guztia kontutan hartuta, Euskal Herria bilduk dei egiten du, orain dela, hogeta mazazpi urte, haustura demokratikoa eragotzi zuten eragile politikoei ez dezatela orain berriro gauza berbera egin. Eskaria batipat Euskal Herriko indar politikoei. Egin ezazue Euskal Herriaren aitortzaren eta erabakitze eskubidearen aldeko autua. Benetako austura demokratikoa eman dadin lanean jarraituko dugu Euskal Herria bildutik, Gure herriak bere geroaren jabe izateko eskubidea daukalako eskubide hori gauzatzeko borrokan jarraituko dugu kalean eta instituzioetan Euskal Herria Bilduk egina bai dauka bere autua oso argi eta ambiguetaterik gabe buru jabetza osoaren aldeko autua egina daukagu. Eta norabide horretan indarrak biltzeko deia egiten diegu herritar guztiei. Euskal Errepublika askearen aldeko bidean. Beraz, Gaur ere kalera ateratzeko eguna dela uste dugu Euskal Herria bildutik eta horregatik mobilizaziorako deia luzatzen dugu. Gaur arratzaldeko zazpiterdietan, ego Euskal Herriko lau hiriburuetan eta lelo, simple, bezain, sakon batekin independentzia izango da leloa. Bilbon Arriaga plazan, Gasteizen Andremari Txuriaren plazan, Donostian bulebarrean eta Iruñako udal plazan. eta era berean iragartzen dugu urrengo egunetan Euskal Herria bildu ordezkatuta dagoen instituzio guztietan gai honen inguruko ekimen politikoak eramango ditugula eztabaidara.